Batzuetan koloreen arteko nahasketa dela eta koloreetako batek bi kolore dituela iruditu ohi du. Dena dela, hau ez da beti horrela gertatzen. Efektu hori gertatzeko behar beharrezkoa da erdiko kolorea bi ondoen koloreen tartekoa izatea. Kolore bateko bi tonuko ondo bana direnean, tarteko tonua lortzea erraza da, ondoen tonuak nahastu baino ez dugu egin behar. Baina ondo bakoitza kolore batekoa denean, tartekoa lortzea zailagoa da, baina ez lortezina. Horregatik, mailaketa kromatikoak eskura izatea komeni da efektuak egiaztatzeko behinbetiko lanari ekin aurretik. Ondoen koloreak bata bestearen osagarria direnean, bi kolorekoa dela ematen duen kolorea lortzeko, bi ondoen koloreak nahastuko ditugu. Dagoeneko ikusi dugu bi ondoen artean zenbat eta handiagoa den ezberdintasuna orduan eta indartsuagoa dela euren eragina hirugarren kolore batekiko. Eragin hori konposaketan kontrastatu diren koloreen tonuari eta argitasunari zor diela ere ikusi dugu. Orain arte esandakoari jaramon eginezkero, bi koloreri kolore bakar baten itxura ematea lor dezakegu. Saia gaitezen. Alda ditzagun kontrasteak kenketa efektua lortu arte. Horrela, gure begiek bi koloreak bat balira bezala ikusiko dituzte. Hurrengo adibidean, kenketa efektua zer den ikusiko dugu. Demagun hiru karratutxo dauzkagula gorriaren tonu banakin margotuta. Tonu gorriko gainazal baten gainean kokatzen ditugunean, euren arteko aldeak, tonu eta argitasun aldeak alegia, askoz hobeto antzematen dira. Baina hiru karratutxoak euretako baten tonua duen gainazal baten gainean jartzen baditugu, tonu berdina duen karratutxoa desagertu egingo da. Ondoaren koloreak xurgatu egin du kenketa efektuaren bidez. Ondoa aldatzen badugu eta beste karratutxo baten tonukoa jarri, ura desagertuko da. Beraz, esan dezakegu, ondo orok gainean jarritako tonu bereko oro kenketa efektua dela medio desagertarazi egiten duela. Ariketa bera kolore argiak eta ilunak erabiliz egiten baduzue, ohartuko zarete ondoaren argitasunak kenketa efektua sortzen duela gaineko koloreetan.
Bukatzeko esango dizuet bi koloreren arteko ezberdintasuna gutxitu egin daitekeela tonuari eta argitasunari dagokionez, ezaugarri berdinak dituzten ondo biren gainean kokatuz gero. Horrela, gure begiei sinestaraziko diegu, kolore bakarra dagoen lekuan bi kolore daudela,